Kaixo eta ongi etorri magazinera. Gaur maiatzak 30 asteleena, bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Lander Garro idazle eta zuzendariarekin egonen gara Tipularen sehaska kanta dokumental berriaren kontu solasean, eta ondotik Maripaz Arizkun abestu gure Queen ekimenaren abesbatzaren zuzendariarekin egonen gara. Baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin efemerideak. Maiatzaren 30 zen, 1431an, Erruan, hirian, Frantzian, Juana de Arc edo Jean de Arc errezuten 19 urte zituela. Eta 1888an, Portugalen armada garaitezinaren azken barkua irten zen Lisboatik Mantxako kanal aldera, hantxe geratuko zen suntsituta. 1814ko maiatzaren 30an, Mikhail Bakunin anarkista teoriko errusiarra jaio zen. 1883an berriz, AEB-tan New Yorkeko Brooklyn zubian kolapsoa izango zela eta zurrumurru horrek estanpida piztu zuen, 12 pertsona hilez. Bukatzeko 1982an Espainia NATO erakundean sartu zen. Ikus ditzagun lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 30 da astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 9.688 euro jasoko ditu sexu indarkeriaren biktimei osoko arreta emateko 24 orduko zentrora bideratzeko. Nafarroko gobernuak azaroaren 18an hasi eta abenduaren 2an amaituko den 3. Euskaraldian parte hartzeko gonbidapena egin die entitatei. A15 autobia 2 noranzkoetan itxiko dute 4 gauetan maiatzaren 31tik ekainaren 3ra. Osasun bideak omenaldi egin die 2020an eta 2021an erretiro hartu duten Iruñeko osasun barrutiko lehen mailako arretako profesionalei. 2021ko abenduko eurite eta uholdek nekazal ekoizpenetan eragindako galeretarako 1 milioi bateko laguntzak deitu ditu nekazaritzak. Boneliren 5 arrano berri arranora iritsi dira Aquila Life proiektuari esker. Nafarroa bigarren gaikako bilketa punta-puntako erkidegoen artean urtean biztanleko batez besteko 26,7 kilo bilduz. Estatuko batez bestekoa baino 7,9 gehiago. Navarra sumaren kudeaketa oso kezkagarria izan arren EH Bilduren ustez aurtengo Sanferminak inoizko onenak izango dira herritarrentzat. Zabalik da Zubiarte euskaltegi publikoko matrikulazio epea. Aurren eta neraben 3. mailak Iruña adiskidetuagoa, seguruagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko neurriak proposatu ditu. 400 persona baino gehiago bertaratu ziren ekozine zinemaldiak Iruñan programatutako emanaldietara. Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki, Maite Larburu eta Peru Galbete arituko dira erraldoien txokoan ekainaren 2tik 23ra kantu eta hitza zikloaren barruan. Dona Mariak bere adinekoak omendu ditu malerreka egunean, ohiz arduratuko da datorren urtean jardunaldia antolatzeaz. Eta gaurko agenda. Gaur balio erantzia liburuaren aurkezpena Katakraken Ekaitz Goikoetxearen eskutik 7etan. Gaur ere, gaueko eztabaidak liburuaren aurkezpena egonen da Agustin Urtiz berea egilearen eskutik. 7:30 Laba gunean, Magin Azabal Etxebeste, Mikel Torres Aldabe eta Agustin Urrieta ibiliko dira mai inguruan. Bihartik aurrera, Eraman Euskara plazara, karrikara, ekimena egonen da 8:30 Berriozarren. Aurrendako jolasak antolatuko dituzte euskara sustatzeko. Egunero ekainak 3 arte. Eta ostegunean ekainak 2, Mikel Urdangarinen kontzertua, kantu eta hitza zikloaren baitan, erraldoien txokoan, 8etan.
Hortziralean berriz, ekainak 3, abestu gure Queen kontzertua Atarrabiako kulturetxean. Queen taldearen musika ibilbidean oinarritutako Paz de Ziganda ikastolako abesbatzaren emanaldia izanen da, 8:00. Eta larunbatean ekainak 4, Berrio Beitiko Euskararen eguna ospatuko da egun osoko egitarauarekin, aurrendako ekimenak, herri kirolak, bertsolariekin, goazen telesaileko abeslariak, kontzertuak, eta ekainaren 4 arte ere ekimen ezberdinak egonen dira. Egunkarien azalak ikus ditzagun. Diario de Notiziasekin hasiko gara, argazki handi batean, Laso pilotariak besoak altxatuta, Lasok zerua ukitu du, jarri dute. Bere lehenengo buruz burukoa irabazi du Ezkurdia 22 eta 7 garaitu ondoren. Beste lerroburu handi batean, Europako funtsek 11.000 ETE eta autonomo digitalizatzen lagunduko dute. 800 bat enpresak eskatu dute diru laguntza Nafarroan, 2.000 eta 12.000 euro bitartekoak. Eta beste berri batzuetan, Baltasar Garzonen hitzak, justiziak zorra dauka oraindik torturaren ikerketekin. Eta radar isunek gora egin dute Iruñean eta 2021ekoak gainditu dituzte. Diario de Navarra lerroburuan, Nafarroko HTaren eta Euskal Y-aren arteko loturak 4 urte baino gehiago daramatza blokeatuta. Foru gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak Ezkiotik eta Gasteiztik izanen den baino gauzatzea lehenetsi dute. Argazki handi batean Laso arena pilotalekuko armaiei begira eta izenburuan arena pilotalekua Lasoren hanketara makurtu da. Beste albiste batean, taldeek legebiltzarraren diru laguntza erabiltzen dute alderdiak finantzatzeko. Gara egunkarian, argazkian Unai Laso buruz buruko finala ospatzen, eta izenburuan Unai Laso frontoien Olimpora ezoiko bidea urratuta. Eta lerroburu handi batean, Pedro Esnaola Onkomatrixeko kontseilariaren hitzak. Baikorra gara botika honekin, baina zurrak izan behar dugu. Onkomatrixek ekainaren hasiko ditu saiakuntza klinikoak OMT-IXA farmakoarekin pazienteetan, pankreako, biriketako eta bular hirukoitz negatiboko tumore metastasisko inbaditzailei aurre egiteko garatua, gaur egun tratamendu eraginkorrik ez dutenak. Eta bertze berri batean, amnistiaren aldeko astea, impunitate legerik eskatu ez zuen borroka. Bukatzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian, Laso eta Ezkurdiaren partidaren argazkia, eta izenburuan Laso arraso. Finalean erakustaldi latza eskainiz irabazi du buruz buruko bere lehen txapelketa Bizkarretako aurrelariak. Eta bertze berri batean, Nora Goñi Ademna elkarteko kidearen hitzak. Esklerosi anizkoitza dutenen hitzak kontuan hartu beharko litzateke osasun politikak garatzerakoan. Eta Ekaitz Goikoetxeak balio erantzia aurkeztuko du gaur Iruñean Katakraken. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelehena hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giro apur ezegonkorragoa izango da. Goizean goiz leku batzuetan hodei dezente agertuko dira eta noizean behin zaparradaren bat bota dezake. Goizak aurrera egin ahala, giroak azkar xamar egonkortzera egingo du. Ostarteak geroz eta zabalagoak izango dira eta goizaren bigarren partea eta egunaren erdiko orduak eguzkitsuak izango dira. Arratsaldetik aurrera bero hodeiak garatuko dira eta berriro ere han-hemenka zaparrada batzuk bota ditzake. Iparraldeko haizea ibiliko da eta tenperatura ezer gutxi aldatuko da. Asteartean hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu eta temperatura gora egingo du. Temperatura maksimoak 3-4 gradu igo daitezke eta barnealdean 27-28 gradura hurbil daitezke. Erdi mailako hodeiak eta goi hodei batzuk agertuko dira, baina oro har eguraldia eguzkitsua izango da. Arratsalde gau partean bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada solteren bat bota dezake. Hegoaldeko haizea ibiliko da, baina egunak aurrera egin ahala ipar-ekialdeko haizea kostaldetik barnealdera zabalduko da.
Bueno, eta arratsalde honetako lehenengo elkarrizketa honetan Lander Garrorekin gaude, idazlea, dokumentalgilea, kasu honetan zuzendari lanetan. Arratsaldeon, Lander. Kaixo, arratsaldeon denoi. Bueno, hain zuzen ere, Tipularen sehaska kanta dokumentala, egin berri duzu, zuzendu berri duzu, eta, estreinaldia egin zenuten, otsailaren 2, hasteko ze sentsazio zer moduz izan zen estreinaldia? Bueno, ondo, egia esan luke dela pelikula bat mugitzen dituela emozioak, ez zaituena indiferente uzten, ezta? Emozionalki kontatzen denagatik eta azkenean pelikula ikustea sartzen den jenderen baitan, eragiten ditu gauzatxoak eta pelikulatik ateratzean jende asko etortzen zen eta etortzen da horixe, ez, kontatzera, han barruan ikusitakoa, ez, zeharkatu dituela nolabait. Nik uste, karga emozional handiko dokumentala dela, ez? Hori ez da, eski beti erraixa lortzen, eta hori ja, izenburutik bera hasita, ez? Miguel Hernandezen, olerki horren titulua hautatu duzue, eta galdetu nahi zu zergatik, ez? Ni gainera, olerki eder hori entzuten nuen serraten diskan, badiola Miguel Hernandezi egiteko, ez? Omenaldiko diska hortan, eta poema eder hori bertan, eta ez? Harritu zidan, zuk aukeratu izana olerki hori, zergatik hori, Lander? Bueno, Miguel Hernández, poeta bikaina izateaz gain, 36ko gerran, edo 36ko altxamenduaren ondorioz, preso egondako poeta izan zen eta kartzelan hildakoa. Eta pelikulak kontatzen duen gaia horixe bere izanik, pentsatunen egokia izan zitekela alako analogia edo konparazio bat egitea Miguel Hernándezek bizitutakoaren eta gaur egun preso askok bizitzen dutenaren artekoa, ez da. Eta horixe izan da poema hautatzeko arrazoia. Gero egia da, poema horretan, Miguel Hernándezek idazten, poema horretan Miguel Hernándezek bere emazteari, idazten dizkio lerro batzuk bere emazteak, momentu batean gutun bat idazten delako kartzelara, eta kexu delako etxean dauzkatelako jateko bakarrik, ogia eta tipulak. Eta ondorioz, ni pelikula egiterako orduan buratu zitzaidan ideia interesgarri bat izan zitekela halako esperimentu bat egitea, paratu nuen jardin batean mai bat tipularekin eta ogiarekin, eta utzi nuen urtebetez mai hori pinita, eta joan nintzen filmatzen denborak nola ahitzen zuen ogia, nola zimeltzen zuen ogia, edo nola usteltzen zuen ogia eta tipula. Eta, horrekin baita ere, presoak ez, denboraren poderioz, subitzen duen ahitzea kontatu nahi nuen. Eta, hor dago, zera, trikimailu oso bat, arrazoitzen duena poemaren aukerak eta azken batean. Baliabide, ez? Beraz, poetiko, metaforiko hori ere erabili duzu, gainera, lan berezia egin duzuna, urte batez filmatzen, pentsatzen dut gainera, ez? Hori erraten zenuen zimeltze horren, nolabait ere degradazio horren, eta denboraren lotura, espresiorako, ez? Beti zaila delako azkenean pertsona hauen egoera, ez? Zein den, nolabait ere azaltze eta trasladatzea, ez? Ikusleari zu momentu batean erratzen zenuen, edo trailerran agertzen da, hor preso gaixo batentzat, urrengo 5 minutuak, ez? Izan daitezkela, kristoin, ez dakit, odisea, ez? Sufrimendu handitzeko 5 minutu. Eta guretzat 5 minutu batzutan, ez gara konturatzen bideo batean ikusita, ez da. Hori transmititzea komplikatua da, pentsatzen dut. Gero, kartzelan denborarekin gertatzen dena paradoja handi bada, ez? Konturatzen malin batzea, bizitza realean gure denboraren kontrako borroka da denbora gelditu dadin, edo denbora ez dadin pasatu, ez? Esan nahi dut, termino globaletan, ez? Bizitza nola enfokatzen dugun, ez? Azkeneko mende erdian esango nuke gizakiaren obsesioa izan dela hori, ez? Batez ere,
erlijioarekiko sinesmenaren amiltzearekin batera nik esango nuke hori gertatu dela, ez? Denok nahi dugu gazteago, denok nahi dugu osasuntsuago, nolabait ere konturatzen garelako heriotzaren ondotik ez dagoela ezer. Orduan gure existentzia bukatzen dela, ez? Eta paradogikoki presoaren bizitzan gertatzen da kontrakoa. Presoaren eko luke denbora azkarrago pasatzea, ez? Eta hor badago, ez dakit, bizitzarekin kontra natura edo kontrastean edo kontraesanean dagoen zirkunstantzia bat oso paradogikoa eta, bueno, nahi baldin badezu ikuspegi filosofikotik oso interesgarria dena, ez? Eta, bueno, horrekin lotzen dut pixka bat hori, ez? Nola presoa kartzelan dagoenan eta sufritzen ari denean dauka borroka bat iristen ez den epe horrekin, ez? Nahiko luke iristea momentuan non norbaitek aterako duen ziegatik sendatzeko, non norbaitek emango dion albiste hon bat, eta bar, baina, bueno, hori ez da iristen, eta presoa dago bakarrik bere ziegan, dago bakarrik bere angustiarekin, bere ez jakintasunarekin, bere incertidumbrearekin, bere panikoarekin, eta hor, segundo bakoitza izan daiteke, soka eta pioleta hartu eta eskala ezinezko bat, ez? Eta, bueno, nik uste kalean ere, gaixotasunarekin hori gertatzen dela, ez? Gertatzen dela, ez da egit, ez? Nahiko zenukela, ez? Esperantza izpi bat, eta, bueno, nik uste gaixotasuna dela fenomeno bat saltzen dela existentziarekin dialektika oso zailean batzuetan, eta bueno, oso zaila dela aurre egitea, ez? Baina, bueno, kartzelan izugarria areagotzen da, ez? Debate, angustia, ez jakintasun hori. Hoi transmititzeko aleginean ere bai erabili duzu bertze, bueno, baliabide artistiko metaforiko bat dela, urpean dagoen pertsonarena, ez? Nik uste dut, bueno, transmititzen duela modu arron sentikorrean, gorpuztuan zer den hori, ez? Denek bakigu zer den, bueno, urrazpian egote hori, birikak estutzen zaizkizula, ez? Antxietate punto hori, eta nolabait ere sentsazioa da kartzelan, ez? Dela halako etengabeko bat, ez? Eta ez dakit, urazala oso urruti dagoela, ez? Edo ez dela iristen. Bai, izugarri ondo definitu duzu, harrituta gatzen naiz. Hori, claro, kartzelari buruzko zinema bada genero bat ere horretan, ez? Ez dakit, egin izan dira fikziozko pelikulak, iesaldi buruzkoak, bueno, deno dauzkagu gure buruan pelikula aski ezagunak eta memorableak, ez dakit, Cadena Perpetua adibidez, ez edo. Shawshank, ez dakit nola zen ingelesezko titula, bueno, Cadena Perpetua ezala ikusi genuen pelikula hori, Tom Hanks agertzen zen pelikula hori edo. Holako pila bat daude, ez, eta niri gustaren zaizki pelikula horiek, gustaren zait kartzelaren estetika, kartzelaren estetika ikonografiko hori, ez, murruak, garitak, baina, claro, gure kasuan kamarak kartzelan sartzea ezinezkoa denez, egin behar genuena zen, basartu konbentu batean, eta, bueno, Euskal Herrian egin izan dira olako pelikulak, eta trampak egiten dituzu, nolait ere irudikatzeko kartzela, ez? Eta nolait ere momentu batera esan, bueno, zergatikan filmatu kartzela, eta ez filmatu zerbait gogoraziko ligukena kartzelaren, zuke apatzedezun, estutasun hori, edo itolarritasun hori, eta, bueno, hasi nintzen bultak ematen buruan, eta erabaki nuen itsasoa aukeratzea kartzelaren metafora gisa edo, ez? Eta, bueno, izan zen, aukeraketa arriskatu bat, eta zuk oso ondo harrapatu duzu, beste jende batek ez duen ondo harrapatzen. Bueno, metaforak hori dakate, ez? Mundu guztiak ulertzen dituela modu ezberdin batean, eta batzuek ulertzen dituzela oso modu urrunekoan, ez? Nola baita esan. Eta pozan bat egite ikustak zuk hain ondo eta hain garri ulertu dezula, bueno, ez da beti horrela gertatu, eta bada azkenean sortzailearen beldura nola baita ondo ulertua izangoan, ez? Baina bai, itsasoak islatzen du hori, ez? Itsasoak islatzen du inkomunikazio erabatekoa, ez? Eta gainera, inkomunikazioa nola baita ere fizikoki gertutasun badagoenean, ez? Ze kartzela bat azkenean ez da mendipuntan dagoen zerbait, esan nahi,
kartzela batean egon zaitezke, kartzela kanpo aldean, egon daiteke familia bat, egon daiteke hospital bat, kartzela batetik kilometro batean, baina gertutasun hori benetan ez da gertutasun bat, ez? Kartzela dalako kartzela bere komponente administratibo, politiko guztiekin, ez? Orduan da erakunde badagoela, de repente ikaragarri urrun, ez? Orduan, itxasazpian zodenean, oiu egin, eta kanpokoek ez dizutela entzuten, eta bizkat, sensazio hori, ez? Nenuen transmititu. Bai, eta nik uste dut, ez dela bakarrik metaforikoa, nik uste dut seguraski dela artistikoki ongi egindako zerbait, ez da soilik konparazio bat, simil bat, ez? Rekurtso horrekin lortzen duzuna, baizik eta sentsazio, ez? Transmititzea, eta nik uste hori dela, nolabait ere, egiten aldeen gauzik gorenetako bat, ez? Zinearekin, arte egintzarekin. Beraz, hori uste ederra dela, ez? Hala ere galdetu nahi dizu, Lander, ari garela metafora horrekin. Preso hauek ze arnas bide dute? Momentu batean badute arnasteko aukerarik, gainazalera momentu bat behintzat ateratzeko aukerarik? Pelikulan kontatzen dena da, badaudera beti ere dagoela jende bat elkartasunean laguntzeko prest, konpromiso oso konkretuak eta batzuetan oso arriskutsuak hartzeko prest. Esate baterako ikusten da Jaikiadi elkartearen konpromiso, ez? Jaikiadi elkartea da, preso gaixoen asistentzian sortutako elkarte bat, zeinaren funtzioa den basikoki presoaren eta erakunde politikoaren arteko zubilan bat egitea, beti ere saiatuz presoaren alde hartu daitezen erabaki juridikoak, ez? Erabaki juridikoak eta erabaki medikoak, ez? Azken batean preso gaixoekin gertatzen dena da, beti dagoela erakunde judizial bat dagoena baldintzatuta erakunde politikoengatik zalantzan jartzen duena presoaren egi medikoa, ez? Horan hor, bitartekaritza hori izugarri importantea da epaia konbentzitzeko, komunikabideak konbentzitzeko, preso hori gaixo dagoela, eta baitaren laguntzeko, asistentzia emateko modu zuzenean, esate baterako medikoak bidalita kartzelara, ez? Ze hori ere egiten da, hori ere egin izan da, ez? Bidali medikoak lagunak balira bezala lokutorio batera, eta lokutorio horretan asistentzia psikologiko zuzena egin, eta pelikulan kontatzen da, ez? Nola horretan ibili den jendea baita ere kriminalizatu egin duten, atxilotua izan den, hor badago, ez da, badago zer kontatua, baina, zuke egiten zenean galderari erantzunez, nolait jende hori da, ez? Kanpo kaldetik zu laguntzeko prest dagoen jende guzti horrek egiten duen lana, ez? Eta zentzu hortan oso polita eritzen zait eskafandraren metafora, ez? Baizu, gaur egun urpekariak jartzen direla botelekin, oxigeno botelekin, garai batean eskafandrak eta erabiltzen zirenean, zegoen itxasontzi bat urazalaren gainean eta kakaole baten bidez oxigeno ematen zen, ez? Nolait ere amaren zilborestearen gixako zerbait, ez? Eta ni badaukat, bitora gutxiko dizut. Badaukat eskafandra hau, ez egin ikusten duzu, ez? Bai, endaian buzeatzeko. Bai, gertatzen dena da ez dela eskafandra bat, da lagun batek utzi zidan soldatzeko kasko bat. Eta, momentu batean, pentsatu nuen, erabiltzea hori, egokia izan zitekela hori erabiltzea, ze eskafandraren simbola oso polita erabiltzen zitzaidan, baina, ezin izan nuen, azkenan ez zelako eskafandra bat, baizik eta soldatzeko kasko zahar bat, Baina, bai, oso polita... Hori haito ziteken, ez? Aleginean. Hori da. Zaiatu ginen mintzat eta... Baina, bai, ezakit, uste erantzun du da zure galdera, ez? Hori, bai, noski, bai. Baitut ere galdera gehiago Lander, bentzadela probestuta. Erraten zen bertze elementuetako bat da, ezakit, baina oin batean bilatu duzula ez egitea dokumental bat erabat politikoa. Ez, hau da, horako gai bat hartzea beti oso politizatuta dago, eta zuk bilatu duzu, behintzat bertze izkin batetik, ez, enfokatzea
gaia plano artistikoago batetik eta gehiago trasladatuz, pertsona horiek ez, nola bizitzen duten, nola sentitzen duten. Hori da, ez da, Lander, nahi izan duzu bizketek irin agian gehiagizko politizazio hori. Bai, azkenean, iruditzen zait dena dela politikoa, ez, eta behar bada, aztertzen balin badezu dokumentala oso modu zehatzean bada behar bada, ez, dokumental politiko bat, baina ez partidista, ez, nik uste hor dagoela behar bada aldea, ez. Ez partidista esan nahi du, pixkat, eslogan politikotik edo mitin politikotik ateratzen den dokumental bat, nahiz eta azken batean, pentsatzen balin badezu jorratzen den guztia oso izugarri politikoa da, ez. Ez bereziki behar bada euskal presoen historia kontatzen delako, ze azkenean gaixotasuna eta kartzela nik uste preso guzti, ia modu bertsuan, ez, eragiten diela, eta kartzela erakundeak beti direla oso krudelak, eta beti direla oso arbitrarioak izan presoa eta ez derrigor presoaren jatorri politikoari lotuta, ez. Iruditzen zait kartzela dela gizartearen noaidere zabortegia, azkenean gizartetik eragotzia, ez, den jendearen gordeleku bat, eta horri lotutako historia guztia direla izugarri politikoak, baina bai iruditzen zaizu esaten duzun bezala diskurso partidista batek lausotu zezakeela dokumentalak desio duen viaje emozionala, ez? Nik uste partidismoa eta emozioak gaizki ezkontzen direla, ez? Eta zinema niretzako da erramienta oso izugarri egokia eta efikaza emozioak trasladatzeko orduan, ez? Irudiaren, musikaren hitzen bidez, eta fijatzen balin batzea dokumentala oso, ez? Hiru elementuak oso uztartuta ditu, ez? Badago fekahotsa, badago jende hizketan, badago musika oso presente dagoena, irudiek ere asko transmititu nahi lukete, oso erramienta polita da, eta iruditzen zait asko ze egokiago zela enfasia jartzea emozioetan, eta ez behar da diskurso politikoan, ez? Eta nik uste dut, baduela akaso punto berritzaile hori, zeren hartu duzu gai hau, eta denek esperoko genuen, agertzea simplemente ez, presoak eta familiarrak, deklarazioak egiten, ez? Baina zuk sartu dituzu hor bertze elementuak adibidez, basoan erortzen den enbor zaharkitu hori, ez? Dire elementu oso estetikoak, ez? Kalitatea handikoak, eta dutzen zait hor, ez? Eman duzula, ez dakit, jauzi bat edo bertze eskalon bat igo duzula, ez, gaia hartzeko modu horretan, ez? Hori, estetikoagoa, ikusgarriago, ukigarriagoa, ez? Ez azken batean, nik nire burua sentitzen dut dokumentalista, ez? Dokumental hau egitean bereziki, gero, ni kazetaria izan nahi, zu bezala, kazetaritza lan asko egin ditut, eta, bakizu ez, kazetaritza nolait ere, ez eta esango posizio impartzial batean kokatzea, baina, kazetaritza bada, nolait ere, erdigune batean kokatu, eta, ez dakit, jendari mapa bat erakusteko modua, ez? Eta dokumentalagintzan nik uste modu asko ere garbiagoan dela posizio bat hartzea, ez? Historia baten aurrean, eta hau da, horrela bizi dut nik historia hau, horrela sentitzen dut nik historia hau, horrela nahi dizuet kontatu, ez? Eta partzialtasuna askoz ere, ez dakit zilegiago denitza, baina askoz ere egokiagoa dela, ez? Eta dokumental hitzaren atzean badagoela hori, ez? Egiletza bat, eta badagoela proposamen bat, egile bat egiten duen proposamena, historia bat ikusteko moldeari lotzen zaiona, ez? Eta nik usteet, diskurso politiko, sozial bat hartu, eta hori traduzitu nahi izatea, diskurso cinematografiko batea, hori dela, niretzako lanik zailena, eta baita ere politena, ez? Eta baita ere interesgarriena, azken batean niretzako bada polita gaia ezagutzen duen jendea, pelikula ikustera joan, eta ikustea zer berria, ez da? Ez ikustea etengabe beretzako jakinak diren kontuak, edo jakinak diren gaiak, ez? Eta, izatea sorpresa puntu bat, eta azken batean dokumentalak
kontzeptualki ez du gauza berri handirik aportatzen, deno dakigu preso asko gaixo daudela, eta preso gaixo horiek zailtasuna dituzela, eta zailtasun horien aurrean erakunde publikoak ez direla beti modu zuzenean jokatzen ari, ez? Hori gutxi gora bera badakigu. Baina, bueno, ze aportatu dezaket nik, ez, zinemagile bezala, historiari modu diferente batez sartu da ingortutzean, ez? Eta hala ere errango nuke, Lander, naiz eta jakina den, akaso historia horiek jakinak dire, baino jendartearen sektore jakin batean, ez? Nola baitere ezkerra bertzalearen baitan ibiltzen direnak, presoen familiarrek, eta horiek igual ezagutzen dute hobe, baina bertze jendea honditzen zat, ezagit gai pixket marginala errango nuke dela, ez? Eta, bueno, batzuk ereki duzu atea horri, ez kontatzen hain modu politikoan, baizik eta iduritzen zait jende guztiarentzako leio bat ereki duzula, ez? Eta, bueno, hortxen ba. Bai, gero egia da, dokumentara ikustea joaten den jendea oso sektore horretakoa dela, ez? Eta hori, ikusten badala, zirkunstantzia bat, onartu beharrekoa, ez da egit aldatu beharrekoa, bueno, aldatu beharrekoa izugarri ondo legoke, ez? Izugarri ondo legoke norberak ez bilatzea zineman edo ez bilatzea liburuetan bilatu nahi duena, ez? Bai. Eta nik uste... Konfirmazio sesgoa deitzen zaion hori. Bai, nik uste hori, azken batan denok egiten degula, ez? Nola ditere, ez da egitez, oen dela gutxira irakurtzen nion Rafael Txirbes idazleari, ez? Bere memoriak gainez irakurtzen, batzea bila, ez? Oso liburu potoloa da. Eta ark esaten zuen, ez? Bere ustez, jendeak liburuetan eta, bueno, fikzioetan oroar bilatzen duela bere burua, ez? Bere burua argitzea, bere zalantzak argitzea, ez? Azkenean, bueno, badugu bizitzarekiko diskurso bat, bakoitzak norberari kontatzen dizkion historioak, eta bideo horretan sortzen zaizkigun dudak eta sortzen zaizkigun dilemak argitzeko modua dela gauzak irakurtzea, gauza begiratzea, ez? Eta egia da. Baina bai ematen du pena sentitzea bizi dela jendarte batean oso izugarri sektarioa dena, ez? Oso sektarioa gea. Eta hau nor da, hau nondik dator, bueno, bera balin bada ez zit interesatzen, eta adibidez, iparraldean, Ipar Euskal Herrian egin ditugunean emanaldiak ikusiet askoz ere aniztasun handiagoa, ez, politikoki, ez? Jendea joaten da zinemara, joera daukalako zinemara joateko, eta ikusten du historia bat, eta, bueno, eta hortikan aurrera, bere iritzia, behar bat pixka aldatzen zaio, jende pila bat etortzen zitzen, ez? Ipar Euskal Herriko emanaldietan esatera, ez nekin ezer, honi buruz, izugarri interesgarria da. Hegoaldeko emanaldietan, ez. Hegoaldeko emanaldietan jendeak badaki, jendeak ezagutzen du historia, ez? Eta horre bai sortzen dizu alako frakaso sensazioa, da esate duzu. Nahiko nuke, ez? Etortzea, follonero bat balin bada ere, ez? Fatxaren bat, esatea, baina zein dute, edo. Pelikula ikusi eta gero, ez da? Pelikula ikusi eta gero, pelikula ikusi eta gero, ez? Eta esan nuke hegoaldean ez dela gertatzen, ez? Hegoaldean oso ideologia jakin bateko jendea etortzen dela pelikula guztia. Bueno, ez da gutxi lortu duzu behintzat iparraldean bertze pertsona batzuk ere etortzea. Behintzat saiakera hortan. Lander, hemen utzi beharko dugu, bakarrik galdetu nahi dizut, elkarrizketatxo laburra uisteko, prozesua bera, ez, filmazioarena, pentsatzen dut, emozionalki potentea izan dela, ez, nola biterez, materia prima pertsonak zirelako ere bai, eta, ez, potentea izaten dela hoi sentimentalki. Galdetu nahi dizut bakarrik, prozesu horretan, ez dakit, ze irudirekin, ze elkarrizketarekin, ze anekdotarekin gelditzen zaren, gauza bat, ez dakit, ez, gelditu zaizuna hor bihotzean edo nonbaiten, memorian. Begira, kontutan hartuta zuek berriozarrekoak zaretela, esango dizuke Patxi eta Xabi Herreiren historia, ez? Dala ni gehien unkitu ninduen historietako bat. Arrazoi simple batengatik, nire bizkia naiz, bere bizkiak ziren, edo bizkiak dira,
ni bizkia naiz, eta bizkitasunetik historio horrek kolpatu ninduen bete-betean, ez? Gero gaina, Patxi ezagutza, Patxi da persona izugarri jatorra, izugarri eskuzabala, eta oso eskerroneko sentitzen naiz dokumentalan agertzen diren guztiekiko batez ere jakinik denentzako izan dela oso zaila, ez? Azkenan kontu oso intimoa dira, kontu pribatua dira, kontu pribatuak publiko egiten direnak, eta oso eskerroneko sentitzen naiz, ez? Baina bai, bizkitasunetik bizkitasunera, rei anaien historiak izugarri onkitu ninduen. Hortxen, pentsa zeud ikusleentzat ere egonen direla alako historiak ukituko dietenak, eta bueno, ikusi beharko da. Pelikula, hemen utziko dugu Lander Garro idazlea dokumentalgilea, kasu honetan, tipularen sehaska kanta dokumental horretan zuzendaritzan, eta hoixen, hemen utziko dugu Lander, zorte hon ere, harrera horrekin, ea zer moduz segitzen duen, eta ea lortzen duzuen, hoixen ez, iparralden bezala, erabat gaia ezagutzen ez duten horiek ere hurbiltzea. Eskerrak zuei zuen harretagatik eta animo zuei ere zuen lanean. Ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Eta Iruñean aurren eta nerabeen hirugarren mailak Iruñea adiskidetsuagoa, seguruagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko neurriak proposatu ditu. Ziudadelako armen aretoan bildu dira udal arduradunak eta aurren ordezkariak. Eta gaur hasiko da emakumeen aurkako sexu indarkeriaren mendekotasun kimikoa aztertuko duen jardunaldia, ikuspegi legal, sozial, psikologiko edo sanitarioetatik abiatuta. Bihar arte hitzaldiak, solasaldiak eta eztabaidaguneak izango dira medikuen elkargoan diziplina arteko begiradekin. Eta bestalde, 400 pertsona baina gehiago bertaratu ziren ekozine zinemaldiak Iruñean programatutako emanaldietara. Golen Baionan proiektatutako 4 lanetatik 2 Ofir eta La Senda del Pastor hain zuzen sari bana lortu zuten jaialdiaren amaieran. Sail ofizialean nazioarteko jatorria zuten dokumentalak lehiatzen ziren, munduko egoerei, gatazkei, ekimenei edo ekintzei buruzkoak. Ofir filmak bizitzaren, lurraren eta kulturaren aldeko iraultza indigena baten istorioa kontatzen du. Munduko naziori gazteena sortzeko bidea irekiz, Boukni Beien Papua Ginea Berrian. La Senda del Pastor bere aldetik aitzinako lanbide baten tradizioa erakusten du. Artzainaren kasu, gaur egun lanbide horretan diharduten belaunaldi ezberdinetako emakume eta gizonen bitartez. Eta bertzalde, Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki, Maite Larburu eta Peru Galbete izango dira erraldoien patioan, ekainaren 23 kantu eta hitza zikloaren barruan. Formatu txikiko euskarazko kontzertu hauek ostegunetan izango dira 8:00 eta sarrera librea izango da gonbidapenak lortu aurretik. Baita ere, Iruñeko udalak jaso du Carlos Roman nazioarteko 4. politika publikoen ebaluazio sarien aksesita. Sariak Iruñeko udalaren gizarte zerbitzuen lehen mailako arretaren eredu berria ebaluatzeko lana aintzesten du. Horrez gain, alkateak Koreako Errepublikak Espainian duen enbaixadorea hartu du udaletxean. Topaketak lehen kontaktua egiteko balio izan du, harreman ekonomikoak estutzeko eta negozio aukerak antzemateko. Eta azkenik, Iruñako alkateak ere, Semes Nafarroako presidentearekin bildu da larrialdien nazioarteko egunean.
Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan Maripaz Arizkunekin gaude. Arratsaldeon, Maripaz. Arratsaldeon. Bera, hain zuzen ere, Paz de Zigandako abesbatzako zuzendaria da. Eta, gaurkoan gurekin dago, Gure Queen, abestu Gure Queen emanaldia estreinatuko dutelako, aurki eginen dutelako. Eta, horretaz solastean hain zuzen ere, lehenik eta behin non eta noiz izanen da hau, Maripaz? Izango da asteburu honetan, ekainaren 3 eta 4ean Atarrabaiko kulturetxean. Eta zer da, antolatu duzuena, zer da abestu Gure Queen delako ekimen hori? Begira, orain dela, 2020an ospatu behar genuen gure 10. urte hurrena, eta horrengatik prestatu genuen kontzertu berezi bat. Garai hartan jarri genuen kontaktuan Atarrabiako bandarekin ere egiteko elkarrekin, baina justo hilabete bat lehenago sartu zen pandemia, eta bertan bera utzi genituen kontzertu horiek, eta orain ja berreskuratu ditugu ekainean egiteko. Hainbeste bertan bera eta gero, azkenean lortu dugu estreinatzea. Beraz, abesbatzaren 10. urte hurrena. Bai, ja gaude 12. urte hurrenean, baina abesbatzaren 10. urte hurrenean. Eta 10. urte hurren horretako, pentsatu duzue Queenen musikal bat, ezakit, emanaldi bat egitea. Zergatik Queen? Gustoko dugulako, nik pertsonalki gustoko dudalako, eta baita ere, genekielako materialak zegoelako egiteko abesbatza eta bandarekin. Orduan, hori errezten zuen pilo bat lana, eta horrela hasi ginen. Asuntoa da gero, azkenean bandarekin ezingo dugu kontatu zeren, arazoak izan dituzte baita ere berriro ensaioak hasteko, eta gero guri ziurtasuna ematen ziguten baita ere, azkenean rock talde batekin egingo dugu, eta ziurtasuna ematen ziguten ez genekielako ekain honetan nola izan behar genuen egoera, osasun egoera. Orduan, jende gutxiago ez den atokian, zen errezago aurrera eramateko. Horregatik, hori, aldatu dugu pixka bat formatua, baina Queenen ideia jarraitzen dugu hor bizirik, bai. Eta beraz, rock talde bat egonen da? Rock talde bat, bai, banda bat, arrunta, piano, bajua, gitarra elektrikoa eta bateria, eta gero abesbatza, eta noski abeslaria Javier Erro kasu honetan Freddy rolean arituko dena, bai. Hortzen erronka potola, pentsatzen dut, ez dakit ze puntotaraino Freddy interpretatzen komplikatua da? Freddy interpretatzea oso zaila da, Freddy zen oso berezia, Freddyren abotsa zen ikaragarria, eta bera imitatzeko behar da abeslari potente bat. Orduan Javier Erro da mundiala. Oso ona da, oso ongi afinatzen du, daukan erregistroa oso ondia da Freddyren abezala, eta nik uste egin behar duela Freddy bikaina. Eta ikusko du Javier Erro ere bai Freddyren showman paper horretan? Ez dakit, oraindik sorpresa izango da. Berarekin hitz egin dut askotan eta suposatzen du antza eta hori errespetatuko duela. Eta baina bezke bera oso musikari ona da, egingo du Freddy bikaina, bai. Gero, abesbatzean zehazkitzen bat pertsona egonen zarete? 47. 47, bai. Queenen musikaz zen oso korala, izan zen gainera oso ezberdina bere garaian, ezta? Haiek Freddyk sortutako kantak bazuen abesbat zati bat. Haiek egiten zituzten, grabatzen zituzten igual abotsak eta gero multiplikatzen zituzten egiteko abesbat modu bat. Eta egia esan oso koralak dira abestiak. Orduan guretzako izan da opari bat. Queenena izan zen kontu berezi bat musikalki, erraten zenuen ez? Alde batetik, rock talde bat, baina gero oso zaindua ez, pentsatzen dut melodian, ahotsetan eta orain hartentzuna ez, koralarekin. Beraz, abesbatza eta rockaren nolabiteko nahasketa bat zen. Bai, asuntoa da, esan nahi dut, musika jarraitzen baldin badu bizirik urteetan, hau da, guk abestu behar dugu lehenengo kanta, uste dut 1972an izan zela.
Orduan, 50 urte. Hori da, 50 urte, eta jarraitzen dugu, izaten eskutan Bohemian Rhapsody da. Orduan, abesti hori mundu guztiak ezagutzen du. Beraz, horrek esan nahi du, melodia ona ez baldin badu izaten, edo kanta ez bada ona, ez zuela jarraituko urteetan, ezta? Gure irratietan. Gaina, zehazki kanta hori, behintzat pelikula Bohemian Rhapsody pelikulan agertzen denez, momentuan izan zen, pixkat bitxia kanta edo produktorek ez zuten batere gomendatzen, ez? De repente, 6-7 minutoko kanta bat egitea, halako erokeri bat, ez, ahotsak, instrumentoak. Baina nora zoaz horrekin, ez da? 7 minutuko kanta batekin, ez du inorek entzungo. Abes batzat artean, eta gainera 3 zatitan banatua oso ezberdinak, zen oso txokatea, ez da, garai horretan. Antikomertziala printzipioz. Printzipioz, bai, baina begira, okertu ziren. Beraz, zuek Bohemian Rhapsodyrekin hasiko zarete, nola egin duzuek kanten hautaketa hori? Hautaketa izan da oso zaila. Zeren, karo, guk azkenean emanaldian emango ditugun kantak izango dira 10, eta, karo, nola aukeratu Queenen errepertorioan bakarrik 10 kanta oso zaila izan da. Azkenean, kanta batzuk besteak baino koralagoak dira, eta abesbatza gehiago sartzen da, eta horiek aukeratu ditugu, eta gero kronologikoki ordenatu ditugu programan. Pixka bat, Queenen evoluzioa ikusteko baita ere. Eta kantoiei joaten dire 70. hamarkadatik, 80 bukaera arte? Bai, Freddie heriotzaren arte gutxi gora bera. Aipatzen genuen nahi zuzen, kamaratik apozu 19 urtekin ibiltzen zinela Freddie entzuten, eta orduan izan zela, bere eriotza, ez? Bai, hori da. Azkenean izan zen galtze potente bat, ez da, musikarloan. Eta, horregatik egiten dira uste dut hainbeste tributo orain, ez da, tributo Queen, azkenean pena izan zela berarekin ez kontatzea urte gehiago, baina hor jarritzen du behintzete bere musika. Freddyren berezitasun bat aipatzekotan, aipatu duzu ahotsaren erregistroa, ez dakit, horrek egiten zuen berezia Freddy ze gauza gehiago zituen? Nik uste guztiak ditugu, beraien irudiak buruan, ez da, nola zeukan hori hortz horiek oso aurreratuak, bazituen 4 hortz gehiago. Eta horregatik bere ahotsa, bere ahoa zen ezberdina. Orduan, horrengatik esaten dute beraren ahotsaren proiekzioa zela hobea. Ez dakit, bazeukan leku gehiago ahoan gero kaja bat bezala, bai, hori da, proiektatzeko hori esaten dute behintzat, ez da? Gero erregistroa eta gero kriston pertsonalitatea. Zeukan, berazen ateratzea estenatokira eta jaten zuen. Orduan, karo, nahasketa hori da, azkenean izar bat ateratzen du, ez da? Karo, hori ere izan zen arron berezia beregan, ez? Publikoarekin adibidez etengabeko hartu emanean, ez? Zegoen, sumatzen zuen edo kaptatzen zuen klima zein zen, ez? Eta horren arabera joten zen, animatzen, goratzen, interaktuatzen, ez? Hori da, berari asko gustatzen zitzaion partekatze hori, ez da? Horregatik, hainbat kantetan, azkenean publikoa bukatzen du abesten, espreski haiek egin zuten, adibidez, Friends Will Be Friends abestian, bideoan ikusten alda nola musikariak bukatzen dute, baina bera jarraitzen du jendearekin abesten, ezta? Eta espreski egin zuen. Eta guk ere hori egin nahi dugu kontzertuaren egunean, ezta? Jendeak ere abestea, eta horregatik jarri dugu baita ere titulu hori guri emanaldiari, ezta? Abestu gure Queen hor hitz joku bat egiten, baina jendea ongi pasatzeko eta abesteko gurekin baita ere. Beraz, zara joaten direnak, joan daitezela pixkat ere prestatuak eta jakiten kantatu beharko dutela. Bai, disfrutatzera, gozatzera eta parte hartzera baita ere, bai. Izan zen ez, aipatzen genuen Queenen berezitasun horietako bat. Erraten genuen koral horren bitartez ere aietzen ziren gero publikoa da, ez? Etzen korala, etzen abesbatza bakarrik taldean, baizik eta gero, zen nolabaiteko masa bat egitea eta hots bat bilakatzea, ez? Eta hor baituzte Lelo
ezagun horiek ez hipnoak bihurtu direnak eta dire denak kantatzeko, ez dire indarrez kantatzeko. Friends aipatu dugu, baina baita ere We Are The Champions, hori da beste bat, hori da himno, kirol himno bat bihurtu da eta mundu guztiak abesten du. Gero Will Rock You, hori egiten da perkusioarekin, eskuekin eta hankekin, hori kanta hori mundu guztiak ezagutzen dugu eta animatuko dugu publikoa ere parte hartzeko, hasi que ongi pasatzeko. Nire arraun kanta ez egite, dantzagarriak edo ez egiten energetikoak behintzat Queenekin. Bueno, dago denetarik, Queenek badauka baita ere bere puntu melodikoa eta erromantikoa, baina denetarik dago bai. Eta zuzendari gisa, zer moduz izan da, 50 piko pertsona horiek bateratzea, antolatzea Queenen buelta honetan? Bueno, izan da zaila batez ere pandemiaren gatik. Zeren prestakuntza guztia izan da pandemia garaian, orduan, klaro, ensaioak beste toki batean, musukoekin, bertan bera guztia inbeste aldiz, azkenean desmotibatzen du pixka bat taldea, baina azkenengo bolada honetan hartu dugu indarrez eta atope gaude. Izan da zaila, baina aldi berean nola haiek oso motibatua daude musika hain polita den ere, azkenean gaude atope, estrenatzeko. Hortxen, ederra egonen da, aukera, beraz, parte hartzeko, ezakit sarrerak edo nola hartu behar diren, aurrez izena eman behar den? Aldez aurretik jarri dugu bentan, eta tamalez geratu gara sarreri gabe, bai. Baina, igual, azkenengo momentuan beti kontzertuetan gertatzen dena, ez da, igual baten bat ezin da etorri, eta lehiatilean uzten ditu, badazpa ere norbait hurbiltzen bada kontzertura, edo, orduan ez dut desanimatu nahi jendea, zeren igual izango du aukera sartzeko. Eta emanaldi gehiago ere eginen dituzue? Printzipioz ez, baina gustatuko litzaiguke. Ea, ez dakit, norbait ikusten duen gure emanaldia gustatzen zaion, eta aukera dugun beste nonbait errepresentatzeko. Karo, komplikatu da, 40 pertsona mugitzean dikana bat, ez? Bai, 40. Logistiko. Karo, ia 50 baino gehiago, azkenean musikariak, teknikariak dena, dago sartuta bai. Bueno, hortxen, Maripaz Arizkun, Paz Dezigandako abes batzeko zuzendaria, abestu gure Queen emanaldi hori egingo duzuela. Emanaldi polit bat, interesgarria, gozagarria eta hoixen, gozatzeko egindakoa. Bale, eskerrik asko gurekin solasteagatik eta zabaltzeagatik gure emanaldi polit hori. Mil esker zuei eta zortean. Mila esker. Eta hausen dena gaurkoz, astelehen honetan magazinean, bihar asteartean ere hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.